alderdi jeltzaleak nola baloratzen du edo pozik al dago bere garaian Espainiako gobernuarekin lortutako investidura akordio horrek ba izan duen bilakaeraz eta ba, pozik ez ezin dugu pozik egon ze abiadura oso astuna izaten ari da kezkatuta gaude zelan dijoa asuntua ez dugu ulertzen zergatik Espainiako gobernuak ez du emoten ritmo gehiago eta zergatik ez dira egiten traspasoak ze dana dago argi eta garbi esan da gure akordioan eta dana argi eta garbi zegoen egutegi hartan eta egutegia Sánchezek bultzatuta izan zen. Orduan ez dugu ulertzen zergatik geldituta dago dana. Normalean politikariei bueno, kargura iritsi eta kortesiazko ehun egun ematen zaizkie lehenengo balorazio bat egiteko. Espainiako Alderdi Popularreko presidente berri Alberto Núñez Feijóok dagoeneko gainditu du denbora hori, egun baino gehiago eman ditu ardura horretan, ez dakit behar bada, ja, bagaude horren inguruan balorazio bat egiteko moduan, nolakoa da gaur egun, nola ikusten duzu? Bueno, orain arte ez gara egon elkarrekin, irailan egingo dugu, baina, bueno, edabideen ateatzen den einean, ba, Feijó da, nik uste betiko alderdi popularra, betiko alderdi popularra gogorra, ez, bere politiketan, baina pizkat formetan, pizkat malguagoa. Orain arte, egon da, olatu bat surfeatzen, olatu hon bat beraientzat, ze nik uste Espainiako gobernua bueno, bere hankasartzearekin ba, erraz jarri dio bere oposizioa, gero Andaluziako hauteskundeak bueno, emaitzak oso onak ziren beraientzat, eta orduan bueno, horrekin bultzatuta ba, orain arte egon da ba, nagusi, ez? Baina orain etorriko da bueno, froga nagusia, eta orain ja berak jarri behar du bere politika eta bere proposamenak eta bere eta ikusiko dugu aber ze nolako politikak egin nahi ditu eta ze gizarte mota nahi duen. Orain arte ikusi duguna da ba, betiko Alderdi Popularraren politika neoliberalak eta ez antisozialak, baina gizartetik oso urrun. Aste honetan bertan bilera egin du bitariko batzordeak, eskupenen inguruan aritzen den bitariko batzorde horrek. Orokorrean nola ikusten duzu Espainiako gobernuaren jarrera? Baldago erabateko konpromisoa, adibidez, aste honetan Denis Itxaso Espainiako gobernuaren ordezkariak esan duen moduan? Guk pizkat aspertuta gaude hitz politekin, baina ekintza behar dugu. Hitz politak baino harago, ja behar duguna da, traspasoak egin, eskumenak hartu, behar den etorri behar diren moduan, estatutoen itxik eta letras hori betetzeko, eta orain arte hori ez dugu ikusi. Orain arte egin duguna izan da, edo lortu egin duguna izan da beti, zeren truke, beti zegoen edo botazio bat, edo aurrekontu batzuek, eta ez da bidezkoa, guretzat ez da bidezkoa. Hori onartu behar da eta bete behar da legea dalako. Eta
euskal gizartearen borondatea dalako, eta ez negoziazio politikoaren hori truke batean, ez? Penagarria da, eta espero dugu ia haber azken tramo honetan, Espainiako legealdian, azken tramo honetan, ia posible dan Gernikako estatutua alik eta lasterren bukatzea. Eta azkenik, Hego Euskal Herria laster sartuko da beste hauteskunde ziklo batean, elkartu autonomoko hiru lurraldeetan alderdi sozialistak jarraituko du izaten akordioak egiteko orduan alderdi jeltzalearen bazkide nagusia nolabait esateko? Ikusi behar dugu, ze hauteskundeak egin behar dira eta jaso behar dugu jendearen abotza eta iritzia, ez? Eta gero aritmetikoki ikusiko dugu aber ze erakundeetan posible dan, ala ez dan posible edo nahiko duen ala ez. Baina orokorrean gu posi gaude akordio horrekin, ematen dio Euskadiri egonkortasuna, lasaitasun politikoa, eta orain arte ondo funtzionatu egin du, baina ikusiko dugu, hori da bien arteko akordio da, eta ardun hori da gure iritzia. Bere eskatu behar die baita ere bere iritzia. Oso ondo, eskerrik asko. Zuei.